Oraingoan, bueno, Getxoko Kultur Eskaintza programarik veteranoenetako bat aurkestera gatoz, hain zuzen ere Getxo Eszenak 41. garren edizioa ospatzen baitu. Lau hamarkada baino gehiagoz, ziklo honek hasiera eman dio urteroko arte eszenikoen programazioari, eta dakizuenez askotariko ikuskizunak proposatzen ditugu, eskaintzen ditugu. Musike Barri Zentroan, 2019an iriki zenetik, arte eszenikoen programazioa eraikitzen joan gara. Irailetik ekainera bitartean, antzerkia, dantza eta musika eskaintza anitza dugu eskura, disiplina anitzeko beste lan batzuk aztu gabe noski. Euskadiko zein kanpoko konpainia eta artista ospetsu baita hasi berriak ere, Getxora datoz, beren muntaiak eta proiektuak aurkeztera. Komentatu, bueno, 10 ikuskizun direla guztira, baina 11 emanaldi izango dira, zeren bat, bueno, emanaldi lan baten bi emanaldi izango ditugu. Hoien artean izango dugu, komentatu bezala, ba, 5 dantzes lan, 3 dantza saioa, aurrentzat izango dira bi emanaldi, bi ikuskizun, baina 3 emanaldi, izango ditugu alkateak esan duen moduan, ba, dantza, antzerkia, aurrentzat, euskeraz, paiasoak, titereak, denetarik izango dugu egun hauetan Musika Barrin.